Van Gogh artista ero eta ez ulertuaren mitoa da dudarik gabe. Pobre hilarren zendu ostean artistak garestienetakoa bihurtu zena. Bere lanek adina erakarri dute bere bizitzaren inguruko tragediek. Londresko Royal Academy museoak eginiko erakusketan artistaren hainbat gutun jarri bituzte ikusgai. 40 idatzi, anaia teori idatzitakoak gehienak. Van Goghek belarria moztu zuen artista eroa zela, hori da zabaldutako irudia. Hori guztia egia izanagatik, egia da halaber gizon zuhurra eta jantzia zela. Gutun eta marrazkietan Van Goghek bere azken lanen bilakeraren berri ematen du xehetasun handiz. Gutun honek eragindu ikusmin handiena, bere burua hiltzuenean berarekin zeraman gutuna da. Erakusgela berean artistaren azken lanetako batzuk ere badaude, San Remi ospitale psikiatrikoan egindakoak tartean. Van Goghen lan ezagunenetako batzuk ez daude erakusketan, baina bere gutunak eta hauetan egindako esketxak edo marrazkiak ikusteko aukera izateaz gain bilduma aparta ekarri dute nazioarteko hainbat museotatik.